Bueno, ezakit, Maiorca Ramirez, Nafarroako Espeduren parlamentaria, iruzurra ikusten duzu bezala egunkarietan gehien batean, berbada, hitzaman komun hori, ezta? Bai, gehiegi eta gainera nik uste duz ja nivel onartezin batzutara heltzen ari dela eta... Bueno, ezakit, batzutan ala ere, sainete puntu batzuk ere baditu, ezta? Bueno. Ze batek ezakit zer dan egia, zer dan gezurra, milioia gora, milioia bera. Ondarrean dagoena da garrantzitsuena, ez? Azkenean, nola irregulartasun eta korrupzio honek kiskaltzen duen Nafarroan eta Euskal Herrian eta gizarteak dauzkan aman komuneko bitarteko guztiak. Bai, gaur egia esan Pujol eta beste batzuk ere, eta baita epaileek ere, halako ozentasun bat hartzen dute atalburutan, ezta? Baina gatozen Nafarroa, eta Nafarroan ustekabeko osasunak eman zigun, behar bada. Bueno, ez dakit ustekabekoa bazen zuretzako, baina bai atalburuak bete-betean harrapatu zituena, eta ontxe indikan ere bete-betean dagoena. Bazori itzarrez ez, osasunaren afera, gaurkoan daukagun afera, badauka aurrekari zuzen bat, eta da Nafarroko parlamentuak onartu zuen lege bat erreskate gisa osasunari, hain zuzen ere 55 milioi eurotako zorra zeukalako haziendarekin. Eta hortan, eztabaida horretan, asko kezkatu genuen, kontuak ikustea, ea nolatan heldu den zifra horretara, 55 milioi haziendan, eta batzuk ez zuten jakin nahi izan, zertan zeuden kontu horiek, zergatikan. UPN, PSN, PP, erregimena. Kreditu hori, kreditu bat zen, 55 milioitakoa edo, okerezpanago? Ez, hainbat gauza daude. Batetik osasuna badauka zor bat Nafarroako ogasunarekin 55 milioitakoa, eta batean agertu egin da Banco de Espainiako txosten bat nun iragartzen den 2009an osasunari kan desagertu egin den Nafarroako kutxa 55 milioi eurotako kreditu bat eman ziola, eta hau inork ez dakin non dagoen, ikaragarria da. Hau zuzen ere, hitz egiten ari gara, hainbat dirutaz eta gaina diru publikoaz, gauden egoera jasaten ari garela. Hain justu hori da, okerrezanago atzo bertan Legebiltzarreko Nafarroako Parlamentuko batzordeen mailak, junta de portavoces, bozemaileen mailak, eskaria berri hori egin duena. Ez da argitu da dila hain justu, zertan datzan kreditu hori. Ez ezkenean, afera da opakutasunaren eta gardentasunaren aurkako lehia politikoa da. Eta hori da, erregimena zuzenean opakutasunarekin lotuta dago, eta aldaketa politikoa gardentasunarekin. Begiran, osasunak erreskate bat behar izan zuenean, Euskal Herria Bilduk, baita ere Izquierda-Ezkerrak, baita ere geroa bai, kezkatu genuen aurretikan, jakin behar dugun nolatan dauden osasunako kontuak. Eta UPN, PSN eta PP esan zuten ez genuela jakin behar. Eta onartu zuten beraien gehiengoarekin. Horrez geroztik, orain jakin dugu, osasuna dirua erabili izan zuela, hain zuzen ere partiduak erosteko. Nafarroako ogasunak erosi egin dio sadarra, zeukan zorra bertan bera usteko. Eta hori egiten denean, batean agertzen da. Banco Espainiako txosten bat, nun agertzen da beste 55 milioi eurotako kreditu bat eman ziotela. Hain zuzen ere, zeta gertatzen ari dena, informazioa daukatenek ez digutela eman nahi, ez guri, baizik eta jendarte osoari, eta zergatikan, bai zuzen ere, horrelako hainbat gauza ateratzen aldirelako, eta hori korrupzioa eta ustela dagoen regimen baten hildoan kolpatu. Berritagoz milioi diru asko da, esan 4.000 milioi pesetatik gora edo ezakit zer dan, esan futbol munduan milioiek erraz korritzen dute, eta batek ezaki horregatik ote den horrelako zifrek aragarria, baina benetan berez dirutza izugarria da. Batzutan galtzen gara, pentsa, 2009an, hau da, Banco Espainiak esaten duenean osasunari 55 miliotako kreditu bat eman ziola, Banco de Espainiak, ez guk, ez H. Bildu, hortan, Kaja Navarrako balore patrimoniala zen 1.300 milioi eurotakoa. 2 urte geroseago, desagertu egin zen, eta zer da Nafarroko kutsaz gelditu zena? 150 milioi euro. Hau da, 2 urtetan desagertu egin dira 1.000 milioi euro baino gehiago. Hori Nafarroako kutsan.
Eta osasuna, bazen baita ere, 80. hamarkadan, oso klub oso ongi kudeatuta, horrela dirazten zuten, bai ligak eta zuzen ere, egiten zelako oso kudeaketa txukun eta nolabait gure egoerara egokituta. Nafarroako kutxa bazen, estatu mailan kutxarik solventenetarikoa, bazuzkar ratio ikaragarriak, jendartearen 140 bere ofizinetan usten zuen dirua, eta bapatean 10 urte geroxeago, 15 urte geroxeago, UPN-eren aroa amaituko da, osasunari gabe, Nafarroako kutxari gabe, ogasun publikoa zorpetuta, eta horri buelta ematea berebiziko garrantzia du, zailtasunak ekarriko ditu, baina urgentziazko kontu bata. Batek pensatu dezake estatu kontua dela, edo Nafar estatu kontua badela guztia, edo zer da ba? Bai, hor, beti ere Nafarroko regimena estatu kontua denez, opakotasun horretan oinarritu dute, eta beraien interesei egokitu dute publikoak izan behar diren errekurtsoak, beti ere esaten zutelako abertzaleak etorri ez gero, Nafarroa desagertu egingo zela. Eta nor da Nafarroa desagertarazten ari dena? UPN desagertarazi egin du Nafarroa zuzkan bitarteko nagusiak ekonomikoak, baita ere kirol bitartekoak, hor bagenukan baita ere San Antonio, Eskubaloian, orain osasuna auskalo non amaituko den, gure ogasuna zorpetuta dago, eta horregatik abertzaleak baztertzeko estrategia horretan bai estatuarekin bat eginda beti, azkenean ikusi dugu zein den ondorioa, eta da rekurso publikoak eta bitarteko bai deportiboak, kiroletako bitartekoak, baina baita ere finantzieroak eta bar guztiak, desagertu egin direla. Eta hori erantzunkizun politikoak behar ditu. Atzo bertan, eta Nafar kutxa aipatzen duzunez, eta Nafar kutxara beste, oraindik ere, ustekabek ematen dizkigun beste asunto ikaragarri hori, atzo bertan prensaurreko izan zen, kontuzek prensaurrekoa eman zuen, eta bertan zioen, salaketa bat egin zuen, eta esan zuen gainera fiskaltzara joko duela salaketa hori eginez. Esanez, nolabait, paperak falta direla, frogak falta direla, eta froga horiek krida delako erakunde batean edo. Kriteria. Kriteria. Bai, oso esaguratua da. Eta hori kaixaren erakunde bat dela, eta hori Enrique Goñik buruzagitzen duen erakunde bat dela, eta berak beraz dauzkala frogak, eta bera nolabait enkausatu egonik edo, azken baten berak dituela frogak eskutan eta ez dituela banatzen? Hori da asko galdetzen duguna, no? Nola azkenean, eta hortan datza gakoa, dokumentazioa ez duten ematen, hain zuzen badakitelakoz dokumentazioa eman ez gero ikusiko ditugula, ez guge. Nafar jendarte osoak ikusiko duela hainbat eta hainbat zerrazki gehiago. Orduan, adibidez, kriteria da CaixaBankeko gune bat nun enpresetan inbertsioak kudeatzen dutena. Eta hori da, Nafarroako kutxaren desagerpenaren hildo sakon bat. Zuzen ere, Nafarroako kutxa zergatikan hasi zen inbertsioak egiten Nafarroatik 100 kilometrotara zeuden terreno batzuk erosten. Zergatikan joan zen Washingtonera, ofizina bat jartzera, Nafarroako kutxa, Nafarro handia gara. Baina zertarako, ze zentzu zeukan, hainbat eta hainbat milioi euro horretan gastatza orduan, informazioa ez dute ematen, ikerketa batzordea ezin du lanik egin, eta ikerketa batzordeak garrantzitsuak dira. Zen azkenean da, nola instituzioak eta ordezkari publikook ahalbidetzen aldugun jendarteak jakitera daukan eskubide hori gauzatzera. Baita ere ikusten ari gara, hemen erkidegoan horrelako lehiak daudela. Baina badago beste kasu bat, baita ere. Eta da, Caja Navarra Fundazioa. Lehen esan dudan moduan, orain Caja Navarra badauka 157 milioi euro CaixaBankeko akzioetan. Hori da, Nafarroako kutxatik gelditzen den gauza bakarra. Eta nork izendatzen ditu? Nafarroako gobernua. Eta nor da Nafarroako gobernua? UPN. Eta zer da UPN fundazioari ematenari esaten dion mezua? Ez eman dokumentazioa. Eta zein da Nafarroako ikerketa batzordearen presidentea? UPN-koa. Hortaz, badago akordio paktu efektibo bat, zuzen ere UPN-ek bideratuta eta lotura dauzkana baita ere Enrique Goñi kriteria eta hainbat eragilekin Banko Espainiak ez digu ezta ere
eskatutako txosten guztiak ematen, hain zuzen ere, ikerketa batzordeak lan ez egiteko, edo lana behar den moduan egin ahal ez egiteko, baina hortaz da, helburua da, azkena jendarteak ez jakitea. Eta hori, nik uste dut kokatu behar dugula guztiok etorkizuneko erronka. Nafarroak daukan etorkizuneko erronka nagusienetarikoa da gardentasuna, ikerketak eta orain arte dauden alfombra guztiak altxatu eta ikusi zer dagoen. Kriteriako asuntu hau horrela esan da, bagirudien aski deigarria badela eta ezakite eskandalagarria izan liteke, baina ezakite fiskaltzara eramateko aukeran edo, ezakito, fiskaltzak argitu lezake behingoan zer gertatzen ari den hortartean? Pentsa daitekenez, justizia espainolean izaten aldugun esperantza edo itxarapena, ez da betikoa ikusi genuen nola Barcina jaunak eta UPN-eko buruak ziren guztiak demostratu egin zen nola dietak ikaragarriak kobratzen zituzten ezer ez egiteagatik inungo eginkizunik ez daukan junta de fundadores izeneko kontu bat egoteagatik gainera eskutuan zeukaten, inork ezekien permanente hori existitzen zela eta orduan epaimahai gorenak esan zuen bere epaian esaten zuen hori etikoki zalagarria dela, baina judizialki eta penalki zeukala. Orduan, guk zalantzak ditugu, baina badago kontu bat, eta da, nola bermatzen alden, dokumentazio hori, Enrique Goñi, azkenean, akusatu ahal dituen dokumentazio hori ez desagertzea. Nola bermatzen alda hori? Horregatik eskatu duena kontu sekta, zuzen ere, neurri preventiboak hartzea, Enrique Goñik inungo dokumentazioa ez... Ezkutaz ezan edo galez ezan. Bai. Bueno, izango alda pasua, egia esan, esaten izun horretik hasieran guztionek hain larria ezpalitz sainete itxurak ere arditzakela, ez da? Benetan hemen milioi dantzak egiten dira, sagardantza balira bezala. Bai, baina dirua, asko, hau idazten duzu eta ni, kontatzen dut askotan hainbat jendeari eta eskuak burura eramaten ditu, ez? Baina, karo, esken Nafarroan bagenukan osasun publiko on bat eta orain bertan bera doa, gure hezkuntza zerbitzua gero eta irakasle gutxiago daude, zorpetuta gaude, gure egoera larria da ekonomikoa. Orduan ikusi dugu nola, Nafarroako ogasuna, hainbat eta hainbat hiritar urtez urte landu duten ogasun hori, amankomuna den ogasun hori, zerbitzu publikoak, bertan bera utziko dituzten horrelako politikoekin, eta horregatik, alde batetik, sainete itxura dauka, baina daukan larritasuna ikaragarria da. Eta alare, eta beste ikuspegi batetik behiratuta, Barcina Andereak esan dezake lortu duela akordio bat Espainiako gobernuarekin nolabait Nafar konbenioa bermatzeko eta Nafar zerga sistema blindatzeko baita ere, nolabait, ez da? Agian erkidegoak ez daukan zerbait? Ez, azkenean, begira, bakoitza saiatu behar da, nik uste dut, eta Barcina horretan maizu da, besteek egiten duten lana bere zorbaldara eramaten. Kontutan izan behar dugu nola, estatuak 12 helegite baino gehiago jarri dituen Nafarroak aurrera eramandako hainbat legei. Horregatik, Parlamentuak hartutako... Bai, Nafarroako instituzioak esaten dute, lege batzu zehazten dituzte, guztia justizia soziala bermatzeko, eta hortaz, estatuak, hau da, Alderdi Popularrak legite bat jartzen du Tribunal Konstituzional, eta Tribunal Konstituzionalak beti arrazoia ematen dio estatuari. Hortaz, Euskal Herria bildu izan ginen, sortu bideratu genuenak, ezoizko osoko bilkura bat eta hainbat dinamika baita ere jendartearekin nolabait egoera hau geldiarazteko. Yolanda Barcina joan zen Montororekin hitz egitera eta Montoro nola erantzun zion 1.512 milioietako Volkswagenen Nibaren aferako erantzun batekin. Eta Yolanda Barcina prest zegoen hori ordaintzeko. Horregatik berriz ere Nafar jendartea eta oposizioak lortu egin dugu, hain zuzen ere, Alderdi Popularrak eta estatuak salaketa horrekin 1.512 milioi eurotako salaketa hori geldi araztea
hain zuzen ere, jakin izan dutelako, hori aurrera jarraituz gero, Nafarroako erabakitze eskubidearen bidea areagotuko zela eta aurreratuko zela erabat, eta izango zuen erantzuna eta oihartzuna beraientzat kaltegarriagoa izango dela. Horregatik nik uste dut, benetan Nafarroan erabakitze eskubidearen eztabaida pilpilean dagoela. Eta hori baita ere, gardentasunarekin batera izango da etorkizuneko aldaketa politikoaren aldarri nagusi bat. Bueno, eta aldatzen hasita, ezakit, Baskoentzaren legea, zer aldatu da. Nik ez dakit, irudipena daukat eta Iribasi entzun da edo, Nafar gobernuak izango du azken hitza azken batean. Eta beraz nik ez dakit, zonalde ez euskaldunean dauden guraso edo ikasleek, aukera hundirik benetan izango duten ereduak beren eskoletan ikusteko. Bai Iribaz jauna eta bai nik tafaiarrak gara, biotafaiakoak gara, eta bizi gara ez euskalduna deitureko zonalde berean. Eta bera da hezkuntza kontseilaria eta ni euskaltzalea eta aldarrikatzen dut eskubide. Nafardi guztiok euskara ez mintzatzeko eta ikasteko daukagun eskubidea. Hortaz, nik uste dut Nafarroko gobernua bete behar sakon bat izango duela, baina nik uste dut atzera kontua hasia dela. Eta Nafarroko gobernu honi gutxi gelditzen zaiola, zorionez, orduan datorren gobernuari tokatuko zaiola hizkuntz eskubideen bidean pauso gehiago ematea. Lege hau garrantzitsua da. Garrantzitsua da, hain zuzen ere, apurtzen delako nolabaiteko muru bat. 28 urteko arresi bat. Hain zuzen ere, diseinatuta euskara aurrera egiteko. Kokatzen zuen hor muro bat Iruñerritik bera, eta hain zuzen ere saiesteko euskararen evoluzioa aurrera egitea. Horri nola egin dio aurre jendarteak? Mobilizazioekin eta implikazioarekin, eta hor dauzkagu ikastolak, eta hor dauzkagu baita ere eragile popularrak, eta badago jende pila lan egin duela normalizazio horretarako bidean. Lege hau aurrera pauso bat da, ahalbitentzen duelako orain zinezkoa zen gauza bat, eta da, alabak eta semeak dauzkagunok erabakitzea ikastetxe publiko batera, euskarazko eredu batera matrikulatzea gure aurrak, hori ahalbidetuko da. Nafarroko gobernuak aurten jarriko dituen oztopo guztiak, baina argi dago datorren gobernuak eskuak zabal eta eskuak azke izango dituela, beste politika linguistiko bat egiteko beti ere hezkuntzaren arloan. Hori aski da ez. Horrekin amaitzen da normalizazio linguistikoa ez. Asko dago aurrera pauso asko. Benetako aldaketa bat balego, Baskoentzaren legean kazora jartzeko modurik ere ongo litzateke. Baina razionalitasunera eraman beharko da. Zergatikan, tuterako pertsona batek ez daukan bere hizkuntz propio batekiko, eskubide berberak bastanen biziren biztale batekin alden duta. Zergatikan, hori ez dago ez Europan, ez Europako hizkuntz minorizatuen itunan, ez edonon, edozein tratatuetan, edozein arrazionaltasunez bideratuta dauden erreflexioetan hori onartezina da. Orduan, erronka baita ere urrengo aldaketa politikoa, jendarteak ekarriko duen aldaketa politiko horretan izango da, normalizazio bat nun pertsona bat eskubide batzuk. Bizi dela, bizi den tokian. Bai tuteran, bai Lizarran eta bai erronkari. Bueno, ezagit, kuriosia bat, zure percepzioa behintzate, alderdi sozialistaren botui eskerrerea atera da aurrera aldaketa hau, eta ezagit, alderdi sozialista alde horretatik aldaketa honetan konbikzioz etorri den, ala beharrez etorri den, eta berandu xamarrez etorri ala ere? Berandu xamar etorri da, konbizio ez da etorri, baina, noski, beti ere besteok aprobetxatu behar ditugu horrelako aukera historikoak, hainbat urteetan ematen ez direnak, zenbait denboran eman ez direnak. Alderdi sozialista regimenaren oinarrizko parte bat da. Gogoratu behar dugu nola 2007an Nafarroko sozialistekin akordio bat egon zen, aldaketa politikoa bultzatzeko eta UPN oposizioan eusteko. Eta Nafarroako sozialisten asanbladeren 87% esan zuten aldaketa politikoa nahi zutela. Zer gertatu zen, joan ziren Madrila
baimen eske, eta esan zioten, ez. Nafarroan eskumak UPN gobernatu behar du. Eta itzuli ziren sozialistak maletatxoarekin, eta Miguel San jarri zuten lehendakari moduan. Mozio de zensuran, bera gertatzen da. Hortaz, alderdi sozialista erregimenaren oinarri bat da, eta erantzukizu zuzena dauzka bai Osasunan, bai Kanen, eta bai Nafarroa bizi duen opakutasunaren ezaugarri horietan guztietan. Bueno, aldugu edo Podemos Nafarroako Podemosen Laura Perezek esan du, Podemos ez dela Ferraz eta Nafarroako Podemos ere ez dela PSN, ez dakit horrek beste giro bat edo ekarriko duen, ez da? Hombre, argi dago, nik uste dut Nafarroa daukan erronka da, nun eatzen diten erabakiak. Eta edozein indar politiko, hortan kokatu behar du bere diskurtsoa eta bermeak eman jendarteari. Non hartuko dituzu erabakiak guk, aurrera eraman dugu dokumentu bat Nafarroak erabaki. Eta argi daukagu, Nafarroak erabaki behar du bere etorkizuna. Nafarroak erabaki behar du nola egituratu bere instituzioak, nola demokrazian sakondu. Nafarroi dagokigu eskubide, erabakitzeko eskubidea. Hortaz, Podemose, eztabaida horretan, Nafarroaren erabakitze eskubidearen aldeko katzen bada, primera. Bueno, badirudi, alako aldekotasun bat edo bintzat eman duela Laura Perezek bere lehenengo elkarrezetan Euskal Herria Bildurekiko, eta ezakit zuek guante hori jasoko duzuen, eskularru hori jasotzeko alegin guztia ingo duzuen. Bai, zenen eske, nik uste dut argi dagoela eta guztiotak igula Nafarroan hitza dela. Nafarroan ez dira gehiago absolutoak egongo. Hau da, ez da alderdi bat edo koalizio bat edo mugimendu bat bakarrik aldaketa politikoa eratuko duena. Baizik eta da, ezberdinen arteko akordio bat bultzatuko du aldaketa politikoa. Eta hortan argi dago, UPN eta alderdi sozialista eta alderdi popularrak ez daukaltela inungo sinesgarritasunik horretan parte hartzeko. Eta beste hon erronka da, beharrezko akordio zabalak eta oinarrizkoetara ailegatzea, ez zuzen ere, benetan Nafarroa aurrera aterako duen aldaketako gobernu bat egiteko. Eta hortan, Nafarroako erabakitze eskubidearen bermea ezinbestekoa da. Bueno, kanpaina luza daukagu horretik, eta orain denbora gutxi, 10 arte, beraz, gure solaskideekin entzuten badaude, baina seguru galdetzeko gogoz ere bai, beraz.